kriptu biztana horren aktitude bat dala. Eta nik sudur gorria jazten dut, ba hor jenden aurren ateratzeko, baina ni ez dakin positibo ikusten naiz. Ez dakit indarrakin, energiakin, triste egoten eba dakit eta ez da beldurrik ba, triste egoteko eta negar egiteko eta onartzeko negar itetela eta ez da beldurrik beste lan batzuk egiteko Madrida rodatzea joteko okindegi baten lanena itzeko etxea dirua karri behar balin baet baina galdetze balin bai ba, zer nahi zen ni paliazo nizela esan guet, ala sentitzen nizelako nire basea, nire funtsa, nire bizitzaren aurren nire jarrera hori talako. Mundua ikusteko modu bat eta zure aurrarekin kontaktuan egoteko modu bat. Zea, iruditza zait asko ba, gizartean bizigean bezala eta urteak aurrea inala gure aurraz azten gehala, eta hoi da, nire ustez, errore handi bat, ez? Gero, egin behar dugu yoga, egin behar ditugu mila gauza, ez? Gure umeoi topatzeko, ez? Eta hoi baino errexagoa behar luke izan. Right.